baina denak nire kontra direlarik hori jostatzea dela egitea. Abi ez. Ez. Zuek abixatu, posatzeko. Hau infinitu drama kolektiboa da, eta ez da soilik laguntalde bat. Zegaizki, barkatu. Barkatu. Nik esango nuke dela laguntalde baten antzekoa, bakoitzak etxetik ekarritakoa eta hemen sortutakoan arteko koktel bat edo horrela batea eta... Da esperimentu bat nola lanin lagun artetik. Bere gauza on eta bere gauza txar guztiekin ere. Sortu dugu laguntale faltsu bat eta laguntale bilakatzen ari dena. Hori da. Bere gauza on eta gauza txarrakin. Laguntasunaz hausnartzen duen promesarik txikien antzezlanari azken ukituak ematen dabiltza. Ez dizut onartzen, jostatzen ari garela, jokoa bukatua dela erabakitzea zuk bakarrik. Prozesuan bertan ere ez, laguntaldeetan bezala norbanakoaren desioak kolektiboan jarri eta gestio hortan, ez? Nola egingo dugun denon desioak bete alizateko, ez? Hori antzeslan honen prozesuan ere gertatu da, ez? Barkatzen dizut, lasai egoteko, drama behar izatea. Atzo gauza bera egin zenuen. Atzo? Baina atzo gelditu zinaten? Eta etzeniaten ezer esan, ez? Oso ondo. Ondo. Aizu, nik ez dizut onartzen esan, ni parrandarako laguna naiz. Eta gero azerretzea, ez dizkuizugulako gure mobidak kontatzen. Nik usteet, sinzerua dala esatia, abia puntua badala, alde batetik, interes politiko bat laguntasunean, eta gero, min edo abandono pertsonal sentsazio hori frakasatu dezunean, hainbat laguntaldetan edo hainbat lagun harremanetan. Baina ez bizi esperientzia individual bat. Nik usten dut azkenengo urtetan ere laguntasuna politikoki badala gauza publiko bat eztabaidatu izan dana, inkluso altare batean jarri izan dana alternatiba bezala harreman eredu klasikoei edo adibidez familia heteronormatiboei. A la mierda! Bueno, itxoin. Eske batzuekin, ez da sikiera a la mierda. Narrazio tradizionala alboratu eta kontaketa bizipen propioak elkarbanatu zondu dute obra. Egin eta ez egotea. Baina nik esango nuke historio asko daudela gertatzen diren gauza bien azpian bakoitzak gure etxetik ekarri ditugunak, ez? Batzuk igual bizipen horiek zuzenean relatatzen ditugu zati batzuetan. Seguru aski aipatzen diren gauza asko edo agertzen diren egoera asko publikoko jendeak bizi izan dituta. Uste du hor badagola. Laguntasunaren historio kolektibo bat edo gogo bat kolektibizatzeko berez partikularrak iruditzen zizkigun gauzak, ez? Promesa berdina egin diegu lagun guziei. Lagunak izanen ginela aldutan. Gu, beti, gu! Betirako! Badago intentzio bat, uste dut, gure laguntaldekoak bilakatu daitezen edo intentzio hori dago, ez? Orduan askotan badago provokazio bat, izan ez unere laguna, pixka tortik edo eta taldi berean haustura bat dagonean edo konplize dia edo parte dia. Maia, nik barkatzen dizut dena. Ala! Ez dana onargarria da, behin hola divertitzen hasi garela, kortarroia... Eta benetako lagunek antzezlana ikusten dutenean zer? Bakigu momentu askotan barre egingo dutela. Bai. Eta hainbat gauza, ez? Gauzatan isladatuta ikusiko dutela hien burua, eta gero beste gauzatzutan, pues ni idea. Edo eondia material batzuk ere zalantzak izan ditugunak gure momentu pertsonalagatik. Erabili edo ez erabili, nola erabili, nola aldatu, nola... Pues adibidez badaude txismorreuak edo anekdotak. Pues igual beste batenak diana, baina beste pertsona batek kontatzen ditu. Zuri, ez dizut onartzen, denak nire kontra direlarik, pam, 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 pam. Hori, erraitea jostatzea dela. Elementu askorik ez dago oholtzan, baina daudenak dekoratu huts bat baino askoz gehiago dira, esaterako barrera hauek.
jende asko dagoen tokietan espazioak mugatzeko edo jendea bideratzeko sistema bat izan hori da, baina baita ere mugei buruz hitz egiteko askotan hitz egiten genuen laguntasunean bazeudela bete behar batzuk eta eskubide batzuk eta horrezkero mugak ere importanteak zirela, ez? Eta orduan, bueno, muga moduan pentsatu genuen hau jostagarria izan zitekela eta espazioan bertan ere jolasteko eta ideia hori, kontzeptu hori esenera ekartzeko tresna bat izan zitekeela. Atzealde osoa hartzen duen teloi dizdiratsuarekin aldiz, lagun taldeen esklusibotasuna iradokitu nahi izan dute. Zeo zer badao batzen duna elementu estenografikoak bada esklusibotasun hori edo esklusibotasuna brillia. Ez gara hobeak izango, efizientzia emozionala, ilusio bat da. Dirdira da beste hitz bat, bastante presente egon dana, bai ustet guk dirdirain egenulako, musikaletan bezala, eta bai ez da. Bai. Osea, talde honen desio bazat, dirdira egitea. Eta dirdira nahi genulako... Dirdira baino, dar el kante. Kantatu eta... Kantatu. Hainbat bertsio daude, eta gero tema original bat. Tema original hori komposatu du, musika komposizioa egin du Pascal Irigoyenek, letra Aider Perezek, eta kriston jita dakau. Bai. Eskuartean. Laizter igual irratietan da zuen buruetan. Karaoke batean behintzat igual amaituko du. Bai, hori bai. Bai, karaoke beste bat antolatu berko du. Bai, hori bai. Ez dakigu karaoke jaia noiz ospatuko duten, baina bai promesarik txikiena antzeslana datorren urtean iritsiko dela gure eholtzetara. Zaigu ez errehaztu, no? Esango nuke ez. Eskerrik asko Bonnie Tyler. Eta Abako, Hans, ez dakit nola Bi matrimonioa. Abako bi matrimonioa.